Amolazo, mama! Jokin, oso xo ezina joten, ez? Ez? Euria. Zinean, euria beti erabiltzen da zerbait kontatzeko. Eta nik uste horregatik gure kontzertuan ez zuela euririk egin. Guk bagenulako zerbait kontatzeko, eta publikoak bazuelako zerbait gurekin konpartitzeko. Izan da, nogen osatzen dugun familiarekin, teknikariekin, kamarekin, disketxekoekin eta taldekideekin zerbait oso berezia aurrera ateratzea. Gainera gero emozio gehiago emateko, egun osoan egon ginen tentsio horrekin ez genekila kontzertua eman ahal izango genunez, eguraldi hain txarra ematen zuten. Zolako kontzertu baten aurretik sentitzen dituzun urduritasunek, edo kezkak, edo nerviosismoi kudeatzen baita jakin beharra dago. Polita da pentsatzea duela zehazki 2 urte Lis diskoa aurkeztu genuela Donostiako guardetxean. Eta gau hartatik egin dugun lan guztiak eta bizi dugun esperientzia bakoitzak ahalbidetu du kontzertua aurrera eramatea. Pasatzen dari dan imagin bakoitza ezaztu olatz euki zure memoria hortan, porque eski hau ez da errepikatuko edo ez dakigu errepikatuko den, baina behintzat gogoratu. Esaldiko kontzertua da, 77 urteko izeba, plaiako aulkiatzean utzi eta antzaten ikustea. Gurasoak, familia, lagunak, lankideak eta ikasleak onkituta ikustea. Donostin joan izatea Zurriolako hondartzan, ez? Enbeste denbora pasa deun toki hortan guretzako da etxea itzultzea bezala. Polita da ikustea ere, goizeko 3 ensaioek, 13 orduko furgoneta bidaiek, kontzertutik bueltan ordu erdi lo egin eta lanera juteak, eman dituela bere fruituak. Ezeri helduko banintz, zutik itzuliko alzinake, eguzkia joan baino lehen. La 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 la.
luzerako daukagula oraindik.